naiz. Ni Larrañatzuri bizi naiz. Ni 12 urte ditu, ni altua eta argala naiz, nire ilea luzea eta horia naiz, horia da. Nire gustuak familiarekin gustatzen egotea. Naiz, nire familiarekin, nire ama Amaia da eta nire aita Diego da. Nire aizpa Naiera da eta 16 urte ditu. Ni gustuko musika entzuteko eta pizza jate naiz.